Handia, irati, loreak, lasa eta zabala, larogei egunean, aupa etxe beste, urte berri hona mona, asko dira Euskal Herrian ekoiztutako euskal filmak. Horiek eta askoz ere gehiago. Baina gaur-gaurkoz, Handia eta Irati dira euskaraz gehien ikusitako filmak. Jon Garaino eta Aitor Arregik zuzendutako filma Handia 2017an argitaratu zen. Urte horretan, zinemaldian, zinemiraren irizar saria irabazi zuen eta epaimaiaren sari berezia. Goia sarietan, 13 izendapen lortzeko hautagaia zen eta horietatik asko lortu zituen, 10 alegia. 150.000 pertsonak baina gehiagok ikusi dute film hori. Hori zen ikusiena, Irati heldu bitarte. Irati, Paul Urquijok zuzendutako filma da, 2022an estreinatu zen, eta 145.000 ikusle baina gehiagok ikusi dute, 2 urte hauetan. Goiarik ez du jaso, 5 izendapen izan arren. Hori bai, Donostiako fantasiazko eta beldurrezko zinema jaialdian eta Sitxesen ikusleen saria lortu zuen.